gara gaur, hemen Arabako asanblada bildu dugulako. EH Bildun konbentzituta gaude, bueno, erantzun eta proposamen fidagarriak egiteko garaia dela, ziurtasunen garaia dela, eta erantzun horiek guztion artean gainera pentsatu behar dugu eta eztabaidatu behar ditugu ere. Horregatik gaude gaur hemen zuian. Urte batzuk daramatzagu hemen Araban etorkizuneko proiektu bat lantzen. Kezka handiz ikusten dugulako lurralde honek urteak daramatzala geldirik. Bere gobernua inertzian oinarritzen dela eta beraz gehiengo berriak, soluzio berriak eta lidergo berriak behar ditugula. Eta adibide batzuk jarriko ditut. Agintikeriaren aurrean elkarrizketa eskaintzen dugu. Zentralizazioaren aurrean gertutasuna eta toki erakundeen ahalduntzea eskaintzen dugu. Oinarrizko zerbitzuen degradazioaren aurrean babes sistema publiko, unibertsal eta kalitatezkoa eskaintzen dugu. Injustizia sozialaren eta gutxi batzuen privilegioen aurrean aberastasunaren banaketa eskaintzen dugu. Eta klientelismoaren eta ustelkeriaren aurrean kudeaketaren gardentasuna, aukera berdintasuna eta nola ez itxotasuna eskaintzen dugu. Gobernu eta kudeaketa eredu hori guztiz agortuta dago eta ez du lekurik lurralde honetan. Hori da gure konpromisoa eta horretan ari gara lanean. Badugu gaitasuna eta horren adibidea da nirekin dauden, bueno, EH Bilduren hautetsiak. Baina bide hori Arabarrekin egin nahi dugu. Norabide berri hori guztion artean markatuko dugu eta etorkizuneko Araba horretan guztiok hobeto biziko gara.